gaueko amaikak izateko hogeita bat minutu falta diren honetan, egiguren eta zubizarretak, amezketan jokatu duten, lauterdiko promozio txapelketako, bemultzoko, bigaren jardunaldiko, lehen norgeiagokaren analisia ingo dugu, garaipena irai zubizarretak eskuratu du hogeita bieta zazpiko emaitzarekin, eta pronostikoak hautsi egin ditu gainera, izan ere, Julen egin favorito gaurko norgeiagoka honetan, naiz eta norgeiagoka parekatua ikusten zen aurretiaz hasiera hasieratik ibili da iraizu bizar eta oso ongi oso bizi batez ere eta ez dio aukerarik eman Julenei gureni horrez gain horrek noski Julenei guren partidatik irtetea ekarri du eta horren ondorioz asko erraztu dizkio gauzak iraiz zubizaretari ez du kolorerik izan, nor gehiagokak inongo momentutan hasiera hasieratik egin du iez batez ere sakearekin minik eragarria egin du horren ondoren errematean ere oso bizi eta ia esan oso oso une honean harrapatu dira izu bizar eta urtengo lauterdiko txapelketak lengoan ere alberdiren aurka erakutsi zuen favoritoetako bat izan daitekela gainera ez lauterdian esperientzia handia duen pilotaria da bai promozio mailan eta lehen mailan ere norgeiagoka batzu jokatu ditu eta norgeiagokaren azken zatian jada iguren erabate akituta ikusi dugu, oso nekatuta izan ere zubizarretak gainetik pasatzeaz gain asko mugiara zidu iguren, bai alde batera, bai bestera atzean eta akituta zegoenera erabate iguren, eta horrek zubizarretari garaipen erosoagoa lortzera ekarri dio. Kontua kontu, iraizu bizar eta sekulako norreia oka oso une honean dagoela erakutsi du gainera eta orain ikusiko dugu ea eh, hirugarren partidan ze gertatzen den, baina momentuz finalerdietarako aukera handiak dituen pilotaria dauxe hoe izan da beraz. Norgeiagok horren inguruan esan beharreko guztia, gero altuna eta hartolaren arteko norgeiagokarekin itzuliko gara. Gero arte